topa gaitezen zer da, iazko azaroan, antolatu genituen Bizkaian. Batez ere, Bizkaia ez euskaldunera begira topaketa batzuk, Portugaleten. Izan ere, ikusten genuen, bazegoela euskararen gaiari militantzian edo lan egiten dugun eragile ezberdinetan eta nitzetan euskararen gaiari hartzeko gogo bat. Ikusi genuen hori kezka hori zegoela, batez ere Bizkaia euskaldunetik edo zonaldeetatik etorri zitzaigun, eta orduan nahi genuen behingoz euskarari bere balioa eman, gazte eta errebelde den eragileek eta horrela borrokatzen duten eragileek eman behar ziotela garrantzia hori, eta orduan ikusi genuen lehenengo gauza horren inguruan hitz egin, mahai gainean jarri eta jendea ze uste zituen, ze kezka edo horri heldu behar ginen niola. Kilometro hartu dugu, azaroan egin genituen gazte topaketetatik, gazte euskaltzaleon topaketetatik, hor gure inguruko euskararen egoera hausnartzeaz gain eta ideia ezberdinak partekatzeaz gain, hortik ondorio batzuk atera genituen eta gure inguruaren ikuspegi bat egin genuen, eta hortik aurrera bidea zelan jorratzeko pentsatzen hasi ginen heinean, iruditzen egun garrantzitsua, korrika laster zetorrenez, horrelako ekimen handi batean gure parte hartzea garrantzitsua iruditzen zaigun. Azkenean euskaltzalea den gazte orori toki bat edukitzeko, ez bakarrik aldarrikapen bezala, bai ospakizun bezala, eta hortik deia egiteko eragile militanteak diren eragile guztiei beraien aldarrikapena euskaratik egiteko eta euskaraz jarduteko. Eta behin, Euskal Herrian gaude, euskara komunikazio hizkuntza bat baino gehiago dela esango nuke. Asmo batzuk, sentsazio bat eta errebeldatasun hori ere erakusten duen kontua da. Gainera, badakigu inguruan baditugula bi nazio eta batez ere estatu boteretsu bai administratiboki eta bai dauzkaten politika guzti horiekin gure inguruan daudenak eta gu jateko asmoan dabiltzanak, esan ere haiek argi eta garbi daukate hizkuntzak daukan balioa eta identitatea, komunitatea ezabatu nahi duten egun hauetan uste dugu Euskal Herriko gazte eta eragile errebelde horiek kontrahegemonikoa izan nahi badute, euskara izan behar dutela ez komunikazio hizkuntza, baizik eta lan egiteko hizkuntza, eta euskaratik eta bere kontzientziatik egin behar dutela euren jarduna, edozein dela ere, hortik lan. Gazteok Euskal Herria euskaratik eraikitzera goaz.